Bideo honetan ordezkapen metodoarekin arituko gara. Noiz erabiliko dugu ordezkapen metodoa? Integrala begiratzen dugunean eta ikusten dugunean berehalakoa ez dela. Ta ikusten dugunean hemen adibidez. Erro bi isa eta honen deribada daukagunean. Orduan, zan dugunez, t zango da erro bi isa. Eta dt, hau da, erro bi isaen deribada bat zati. Bi bide er bi isa, bide bi katean erregela, bide de isa. Kasu honetan, biak joan egingo zizkio. Orduan, zer haukagu hemen? Integrala, cos erro bi isa, bide bat zati. Erro bi isa, bide de isa. Gure balioekin jarriz, integrala cos t bider hau esango dugu dela dt, orduan bider dt. Berdin, beraz, hau integratuko dugu. Cosen integrala zena plus sin, orduan da sin t gehi k. Orduan, erantzuna sin erro bi isa keika. Integrala bukatu dugu.